Superheroien bizipoza, aur minbizidunen nazioarteko eguna da gaur eta bizipozaren parte den beste elkarte berri bat ezagutzera goaz. Super H elkartea, elkarte zoragarri bat parte hartu nahi balin baduzue, bidali mezu bat, lasai, nahi duzuen bezala, 600-44-5656 zenbakira, telefonoa martxan dago eta. Almudenaren alabak urtebeterekin, ea ongi esaten dugun, istiozitosia, izeneko gaitz arraroa izan zuen, kolpe gogor bat izan zen beraientzat eta familia osoarentzat, baina aurrera egiteko indarra atera zuten, bidean Super H elkartea ere sortu baitzuten. Hori eta gehiago kontatzera, gurekin Almudena Salas. Apa, Almu, arratsaldeon, ongi etorri. Eskerrik asko. Zer moduz ongi? Ongi. Bueno, Super H eskuartean daukazu. Laiztara aurkeztuko diguzu superheroi hori norden. Lehenbizi, Super H elkartea zuek sortu zenuten, ezta? Bai, Super H gaixotasun arraro eta onkologikoak ikertzen laguntzen duen elkarte bada. Elkarte oso txikia gea, oso lagun arteko elkartea, oso familiarra, baina saiatzen gauzak mimoz eta bihotzetik egiten. Eta hori noiz izan zen, noiz sortu zenuten? Bueno, nik esango nuke orain dela 9 bat urte, pixkat, zuk esan dezun bezala, alaba 11 hilabete zitula diagnostikatu zioten gaixotasuna, orduan pixkat momentu txar horiek pasa zirenen eta pixkat indarrarekin sentitu ginenen, pentsatzen genuen zerbait gure aletxoa jarri nahi genula gizarte honetan, ez? Eta hasi ginen kamiseta gutxi batzuekin, sare sozialen bitarten zabaltzen, ikusi genuen oso harrera ona izan zula, gure mezuari ari zala zabaltzen, hau da, ze garrantzitsua dan gaixotasun arraroak ikertzea, eta horrela baki genuen ofizialki sortzea elkartea. Super H superheroia eskuetan daukazu, H hori da istiozitoa, ezta? Bai. Hori da zelula bat, azaldu iguzu, zer den zelula hori? Da pixkatiz jokua edo kinu bat eginez istiozito zelula horri, hasiera batean eta guk ulertu genuna, berez istiozitoak dira zelulak guk denok ditugunak, hasiera batean zelula onak dira, laguntzen digutela igual katarro bat dakagula edo pixkat arintzen dula gertatzen zaiguna, baina momentu batzuetan zelula horiek hasten baldin badia handitzen eta reproduzitzen, tumoreak sortzen dituzte. Eta, hitz joku horrekin, Super H, super istiozito bat, sortu genuen pertsonajea, nolabait esanez, lagunduko digula eta indarrak emango digula, ez? Horantxe esan diguzu, Almudena, zuen alabari oso txikia zela gainera, ezta? Detektatu zioten gaitza. Nola izan zen hori, minak nola hasi ziren? Beraz izan besoko min batekin, bea etzun hitz egiten, oso txikia zen, baina... Urtebete zeukan, ezta? Claro, bai nabaritzen genion, ikutzerakoan, bea negarrez hasten zala, besoak ezin zula mugitu, eta horraz izan pixkat gure periploa, ospitaletan, junda etorri, gaixotasun arraro bat denez, analitikak ez zituzten gauza handirik esaten, profesionalek etzekiten oso ondo ze gertatzen zen, baina zu ama bezala, edo gu, famili bezala, bagenekin zerbait ari zala gertatzen, eta, momentu hori igual guretzako izan zen okerrena, incertidumbre momentu hori. Ez zuek ikusten zenuten umea etzegoela ondo, bai. Baina ez zioten ezer detektatzen esan dezagun, hori ezta? da, eta hilabete desente pasazien hola, ingresatu iten genula, bueltatzen ginela etxera, berriz ingresoa, eta, hori da pixka guk ikerkuntzarekin nahi deguna lortu, ez? Prozesu horretan, edo epe horiek alik eta txikiagoak izango dira, ikertzen bada eta gehiago ezagutzen baldin badia gaixotasun arraro hauek. Zuen kasuan, esan duzu incertidumbre momentu hori izan zela txarrena, halako batean etorri zen diagnostikoa. Hoi da, eta naizta diagnostiko momentu hori oso momentu txarra izan zen, amets gaizto batean sartu ginen, baina nolabait, bagenekin zein zan jarraitu behar genuen bidea. Bagenenukan zeri eutxi. Momentu hori arte, izan ziren 5-6 hilabete, bagenekila zerbait gertatzen zala, baina ez genekin zer zan gertatzen ari zana. Eta hori da aurrera egiteko modua, Almudena, izen bat jartzea gertatzen denari eta aurrera egitea.
Bai, zegero normalean gaixotasun hauek protokolo batzu dituzte, eta ja behin izena jartzen zaienen, medikuek ja badakite zer egin behar duten, edo daude espezialista berezi batzuk, behintzat beraik badakate beraiekin komentatzea eta galdetzea zein dian eman behar dian pausoak. Urtebetetxo zeukan lidek, zuen alabak, denbora asko pasa behar izan zuen ospitalean, hau jakintzen utenean? Hasierako ingresoak nahiko luzeak izan ziren, gero jun ziren pixka tartekatzen, astean bitan, astean behin, bi astean behin, hilabetean behin, eta la pixkanaka, dena ondo jun zan, eta gaur egun 6 hilabeteka edo urteka, eta gauza batzuk igual ez dira beharrezkoa jutea, ez? Hor hasi zen baita ere zuen harremana ospitalarekin, ospitaleko langileekin, eta hasi zineten gauzak aldatzen edo gauza batzuk aldatu nahian behintzat, ezta? Adibidez, paretak margotzen eta... Azkenean, horrelako gaixotasunekin, ez zoritzarrez, denbora asko pasatzen duzu ospitaleko pasillo horietan eta logela horietan, eta, ni arte plastikotik nator, eta beti esaten nuen, pareta hauek, ez? Pareta urdin hauek, nik... Pena, ez da? Zerbait egingo nuke, ez? Eta, de repente, urte pare bat pasazien, eta aukera izan genuen, zerbait egiteko, pareta horiek pixkat alaitzeko, eta pixkat entorno bat amablego egiteko, batez ere denbora asko pasa behar duten umei eta familiei pixkat lagundu erran, ez? Istiozitosia gaitz arraroa da. Euskal Herrian, badaukagu kasurik detektatuta, uneotan, momentu honetan? Momentu honetan ez dakit ziur, ze azkenen datu horiek ez dira hola zabaltzen, baina bai egia da gu hasi gineanen, guri komentatu ziguten, momentu horretan ospitaletikan bakarrik 2 kaso ezagutzen zirela, eta 2 oso desberdina, eta gero 3. izan zen liderena. Badakit gero hortikan aurrera beste kasu batzuk egon direla, baina ezin dizut esan zenbat, zehatz-mehatz. Superatxe elkartean helburuetako bat da dirua lortzea ikerketarako, kasu honetan istiozitosia ikertzeko. Nola lortzen duzue dirua? Ze antolatzen duzue? Leheno esan dudan bezala oso txikiaga, baina gauza asko egiten ditugu. Eta, merchandising gauza pila bat ditugu, pultxerak, jaberoak, kamisetak, sudaderak. Gero gaixotasunari esker gauza on asko ekarri dizkigu eta ekintza asko egin ditugu, leheno igual ez genuen pentsatzen egingo genituzkela, ez? Kontzertuak egin ditugu, festak sortu ditugu, eta, ekintza horiekin, eta jendearen bolondresarekin juten geha dirua biltzen. Kirol erronka bat ere baitartean, gauza asko. Eta dirua, besteak beste, Bartzelonara bidaltzen duzu, ez da? Bai, Bartzelonan, ikerkuntza mailan oso aurreratua dijoazte, eta diagnostikoa jaso genuen, beti esaten dizute, lehenengo gauza bat esaten dizutena da, ez behiratu interneten. Ze, interneten normalean ikusten dituzun gauzak ez dira gauza onak, ez? Eskotan esaten digute hori bai. Baina ez dugu kaso egiten. Eta, hasi nintzen pixkat interneten behiratzen, eta topatu nintzen, Bartzelonako beste familiei batzuekin, gure kasu berdinakin izan zutela beraien familien, beraien seme alabetan, eta beraien bitartez, jarri ginen harremanetan San Juan de Deuko ospitalarekin. Eta, oso polita izan da hori, ezagutzea familia hauek, ikertzaileik, harremana oso estua eta oso gertukoa. Hori dira, ezta? Bai, horiek dira Bartzelonako familiak, beraiek ere bai sortu dituzte elkarte txikiak, eta justu hemen, jo nintzen, 14.000 euro horiek ematea, simbolikoki, eta horratzean ikusten dian argazkia, dia San Juan de Dioseko ospitaletikan pasadian umeak. Eta hemen aritz, beti gure ondoan dagoela, beti laguntzen. Kirol egintzen utenean, korrika saioa. Beti laguntzen eta beti Superatxe izena eramaten. Eta 14.000 eurorekin Bartzelonara joan zinenean gustora hartuko zuten, ezta? Bai, dago proiektu bat justo istiozitosizerako, eta urtean behar dira 40.000 euro, eta gure elkarte, gehi beste familia hauen elkartearekin osatzen dugu dirua, eta urtetik urtera juten da aurreatzen. Beti behar da gehiago, ezta? Bai. Zeintzu dira oraintxe uneotan Superatxe elkartearen helburuak?
Bueno, gu jarraitzen dugu ikerkuntzarekin. Gure helburu nagusia da ikerkuntza. Egia da COVID-arekin pixka dena geratuta egon dudala, baina bueno, dirudi orain dena ari dela berriz arrankatzen. COVID-arekin ikusi dugu ze garrantzitsua den ikertzea, ez? Pues hemen berdin. Eta, bueno, dakagu proiektu bat, jarraitzen dugu San Juan de Dioseko proiektuarekin, eta asmoa dakagu guretzetako ospitalerako jarraitzea edo hastea lanean. Gero ospitaleko proiektuak ere bai jarraitu nahi dugu aurrera eramaten, eta, bueno, beharren arabera. Almudena, zer esango zenioke zuk orain istiozitosia detektatu berri dioten ume baten gurasoei, edo gaitz arraroren bat detektatu zaion gurasoei? Bueno, zaila da galdera hori, eta gainera orain dela gutxi tokatu zait bizitzea hori. Nire lagun gertuko bat tokatu zaidala horre egotea, eta nik esango nioke konfiatzea, oso profesional onak ditugula. Egia da, diagnostikoa ematen dizutenen, hori momentu hori pasa behar dela, momentu horretan ez ezu ezer jakin nahi, momentu horretan ez ezu ezertan sinisten, baina, gero momentu hori juten danen pasatzen, importantea irutzen zait konfiatzea eta pazientziakin eta pixkanaka aurrera jarraitzea. Oraindik ez dizu galdetu, zer moduz dago Lide? Lide oso ondo dago. 12 urte ditu orain, ezta? 12 urte, nerabean, oso ondo dago. Berak ere asko ikasiko zuen, tarte honetan? Bera oso txikia zen, baina, bidean junda gauza asko ikasten. Gauzak asko ikasten dira. Deituko diogu gaurko protagonizetako bati, bai? 9 urterekin konturatu zen bera, edo jakin zuen oso txikia zela urtebeterekin, oraintxe amak esan digun bezala, gaitz hori izan zuela, ezta? Gaur 12 urte ditu, esan bezala, eta osasuntsu, indarrez eta humorez dator bere kasua bizipoz handiz kontatzera. Gurekin da, Lide Labaka. Haupa, Lide, arratsaldeon ongi etorri. Arratsaldeon. Zer moduz, Lide? Ondo. Ongi? Bai. Zuk ere gertu sentituko duzu superheroia, ezta? Bai. Zuretzat zer da Super H elkartea, Lide? Toki bat, dirua lortzen dute niri pasatu zitzaiten berdina ikerkuntza aurrera eramateko, lortzen duten diru gehiena horretarako daukate pentsatuta erabiltzea, eta elkarte bat nun aldezun ustu dauzkazun galderak edo arazoak nik eduki nuen arazo berdinarekin. Zure aitak eta amak lan asko egin dute, Bai. elkarte horren alde. Bai. Eta superheroia ere amak sortutakoa da. Bai. Zuretzat berezi izango da, ezta? Bai. Panpino hori. Bai. Bai. Eta begira ze festak antolatzen dituzuen Super H elkartean adibidez, ezta? Bai. Ongi pasatzen duzu, halako festetan, Bai, oso. eta lagun asko egingo zenituen noski bidean ere, Bai. elkarteari esker. Bai, toki desberdinetako lagunak egin ditut, eta festetan eta oso ondo pasatzen dugu denak. Ze egiten ditugun festak urtean behin izaten dira, baina oso ondo pasatzeko modukoak. Eta egiten dugu normalean Super H festa dala karrera bat aurre zein helduentzat daudela froga batzuk bezala, adibidez dago laku bat bezala harriekin eta hortikan pasa behartzea, edo harri txintxarretako toki batetikan, edo bi zuhaitzen artean jartzen dituzte gomak eta tartetik pasa behartzea eta horrelako gauzak. Ongi pasatzen duzue. Bai. Bide, festak eta ospakizunak aipatzen ari gara, baina zuk oso momentu txarrak eta gogorrak ere pasatu behar izan dituzu, bizitzan. Bai. Noiz jakin zenuen pasa zenuena edo zure gaixotasunaren berri? Ni konturatu nintzen nire lagun batek esan zidalako, ze aiginan hitz egiten Xabier Leteri buruz, ze nire txondoan bizi zen, eta ginen esaten, komentatzen gauzak, eta esan zuen, bera gaixotasun arraro batekin hiltzen, eta ni galdetu nion, eta badakizu zein, eta erak esan ziten, zuk eduki zenuraren berdinarekin,
eta nik oraindik ez nekin ezerrez, baina berak bazekin eta gau horretan amarekin hitz egin nun horri buruz, eta horrengo egunean klasean kontatu nien gelakidei. Almudena, nola gogoratzen duzuzuk gau hori? Zer galdetu zuzun nidek? Arratsalde hori izan zen pixkat potentea. Beak esaten duna, bea etzekira zerrez. Bea bazekin, denbora asko pasa izan zula ospitalean, gaixotasun bat zekala, baina egia da, niri gaur egun indikan minbizitza esatea kostatzen zait. Eta igualetxean, hain zehatz minbizitza ez degula erabili. Orduan, klaro, hor derrepente bere lagun batek esatea zuk izan dezuna minbizia, zer dan minbizia, bea gaixo zegoela, ez? Orduan, segituan etxokatarian geunden, segituan junginan etxea, eseri ginean, itzein genuen, beak sentituzun beharra kontatzeko ikastolan, tutorarekin harremantan jarri nintzen, santzian ez zegoela inongo problemarik, eta kontatuzun, bea lasaitu zen, klasean bai oso ondo hartu zuten, eta jarraitu zuten klasearekin, eta listo. Eta Lidezuk, amaren azalpen horiek, elkarrizketa hori, nola jaso zenuen egun horretan? Pizkata zerre. Bai, denetikan, ze nik banekien, baina egon nintzela txikitan ospitalean denbora asko, baina ez nekin zer gaitia, banekin zala gaixo negolako, baina ez nekin beste gauza askorik. Eta kontatu zidanean, hartu nun, pixka denetikan. Pixka eta zerretu egin zinen, ez da? Baina gero, amak esan du, ez da, kontatzeko beharra sentitu zenuen, zergatik sentitu zenuen behar hori? Nahi nuelako nire gelakideak jakita nik zer izan nuen, baina orain ni ondo nagoela, eta behaiek bezala naizela, naiz eta hori pasatu izan. Eta behaiek hasi zean galetzen aberroain ondo negoen eta horrela. Eta esan nien baietz, ja ez daukatela, baina oain hartu barritutela botika batzuk beste leheno pasatzitezkiten gauzatzuk berrirez pasatzeko. Eta batzuetan joan behar naiz ospitalera rebisioak eta egitea ikusteko dena ondo dagoela. Eta, ongi sentitu zinen? Hori partekatu zenuenean zure gelan, zure lagunekin? Bai, pixkatu orduri ez nekilako nola hartuko zuten, burla egingo ziaten edo ez, edo zer pasako zen, baina kontatu nuenean dena karritutak elitu ziren, interesatutak, eta galdera pila bat egin zizkiaten, eta nik erantzunak eman nizkien nire modura ez nekilako oindikan asko, ze dena batera esan ziten, eta gauza batzuekin bakarrik gelditu nintzen gehienarekin, baina izen arraroekin ez nezkizkin esaten, eta ondo hartu zuten klasikoak. Almudena, ze ondo barneratu dituen berak zuen mezuak, ez da? Eta nola partekatu dituen, eta kanpotik ikusita oso ongi, ez da? Gu baino beto. Bai, egia da berari oso txikia harrapatu zitzaion, eta, askotan ospitalea juten zanen, ja pixkat handigoa zanen, konsultak eta gero beak bere ospitaleko bere ruta turistika egin berzu, beti esaten duen nik, ez? Ruta turistika egin berzula, beak zituen ospitalen pertsona batzu referente bezala, ze azkenean Donostiko ospitala oso txikia da, eta famili bezala tratatu digute, orduan beak juten zan, hango erizainari kaso egitea, eskolako andereñoi kaso egitea, eta egiten genuen ruta hori, eta gero beha juten zan lasai etxea. Lide, zer modu zaude? Ni orain ondo. Ongi sentitzen zara? Bai, ondo. Gustora? Bai. Lagunekin eta ongi? Bai. Eta baituzu zure afizioak, eta zure gauzak, eta gustora zaude? Bai. Ederki. Orain, asteazura joango gara, bertan badago gure familia lagun bat, eta zure egoera oso gertutik eta ongi ulertuko duen pertsona bat agurtu nahi dugu bereziki EIGR izeneko neskato bat bada, eta familia agurtuko dugu. Arratsaldeon, asteazu, opa familia, zer moduz gara? Ondo, arratsaldeon, ondo. Ongi ez da. EIGR, zuk ere, zuk leuzemia izan zenuen, zer moduz? Zer moduz gainditu zenuen? Nola joan zen? Ondo. Zer modu zaude zu? Hasieran pixkat, denak, zerbait diagnostikatze egutenen, pixkat hartze deu, ze pasakoan, ez da, bizikateako naiz edo ez, duda izate deu, ez da, eta duda horrekin gelditu nintzen, baina nola ez nuen oso ondo ulertzen daula,
medikungan konfiatu behar izan genuen eta aurreain. Zenbat urte zenituen? 9. Ara, 9 urte. Bai. Eta zuk ere partekatu zenuen edo zure ingurukoekin partekatzeko aukerarik izan duzu? Lagunekin, eskolako lagunekin, ikaskideekin? Bai. Normalen, partekatu nahi izan dut egoera, baina ez da errexe izan, baina bai. Datorren hasten klasen, ez? Bai, eta datorren hasten baita tokatzaitela, nire klasen baita esplikatzea, eukinun gaixotasuna ez da. Nerea, zuk ama bezala, guraso bezala, nola eramantzen nuen, nola bizi izan zenuen hori? Bai, almukin sentitzen naiz nahiko identifikatua, beak esaten duen bezala, hasiera da oso impactantea, ez? Zure bizitza ohikoa egiten naizea eta batean ateratzen zea bizitza hortatik, ez zuk nahita, arrankatzen zaituzte, ez, bizitza hortatik, eta hasierako shock horren ondoren, pixkana hartzen duzu beste rutina hori, ez? Horren barruan. Baina egia da, sensazio bere gordintasun hortan, badaukat nik sensazioa alako, bazakit, berezko instintoa, protekziokoa, babesekoa edo benetakoa ateratzen dela, hor superbibentziko instinto hori ateratzen dela, eta bilatuko bazenu ezela bizitzan benetan, ez, behar dezun tokian zaudela, ez da? Hori badaukan nahiko presente, bai. Egia da, agian urtebeterekin pasatzea edo 9 ez da berdina, eta nik nahiko errex hasieratik, guk nahiko errex esaten genion minbizia zuela, igual 9 urtek ez daukalako oraindik konotazio negatibo hori, ez da? Ordu momentu hartan, adierazi ziteken minbizia eta kimioa hartuko zuela, berarentzat kimioa edo parazetamola antzekoa izan zitekelako, ez? Eta horrek igual baimentzen du zuk ere beste naturalidade batekin eman ahal izatea, ez? Naiz eta momentu latzak, gogorrak eta dauden, baino hoxe bilatu behar dugu igual guk ere gure terapiatxoa edo gure momentu libretxoa edo, bakoitzak bere eskapeak bilatu behar ditu hori ahalik eta naturalen eta xua benen eman ahal izateko, ez? Eiger, eta amak esan dituen momentu gogorroiek ahaztu gabe, zuk zer ikasi duzu bidean? Ikasi, bi gauza importante ikasi nitu nola, bat, momentua bizi behar dela aldi oro, ze bestera edozein egunetan altzaizula dena hankaz gora jarri eta ez da. Eta bestea ikasi nuna izan da, nora telebistan askotan, ospitalen honen Afrikakok eta hola ikusten nituen, nola eotezian, kanpaleku bezerako ospitale horiek, eta nik sortea izan nula hemen Euskal Herrin jaio izatea, ez? Ze babesaukagu ospitalen gaude eta zea hori daukagu, babeso eta ikerketa aukera horiek dauzkagu gaixotasun aurrean emateko. Nerea, zu Aspanogi elkarteko presidentea zara, gaur munduko eguna da, minbizia duten aurren munduko eguna da. Zein da zabaldu nahi duzun mezua? Pare bat mezutxo, agian beti egoten da urtero egun honekin batera hartzen da aldarri berezi bat, eta aurtengoa bada, aurrek bizitzen duten minbiziak baditula berezitasun batzuk helduenak ez dituztenak agian, ez? Orduan bada eskaera bat, sortu nahi izatearena ospitalen barruan onkologia pediatrikoaren saila bezala. Pixkat berezitasun horiek, aurrek dituzten berezitasun horiek, minbiziak tratatzerakoan bereziago lantzeko alba da, ez? Eta bestetik pixkatpeak almuk eta alidek komentatzen zuten inguruan, ez? Kontutan izan behar deu, minbiziaren superbibentzia tasa edo 80-85 dago, eta hori izugarrizko aurrerapena da, eta handia da, egiten nahi diana, baino egia da horrek beste irakurketa badaukala, eta esan nahi dula 15 gutxi gora bera,
ez dula gainditzen, ezta? Eta hori bihotzarentzat gehiegi da, helduetan bai eta aurretan bihotza uzkurtze zaigu asko gehiago. Ez orduan, bai hemendik esker pilo bat ikerketan eta lanean aidianak bai ospitaletan, laborategitan, unibertsitatetan, ikerketan aidian gizon eta emakume horiek, bai igual ikusten ditugulako gehiago osasungintzan aurrez aurre dauden horiek, ez? Eta atzean dauden horiek ere erabat lantzen, bai dia lortzen, 115 hori ahalik eta azkarren, ahalik eta gutxien izaten laguntzen, ez? Eta gero, jendeari orokorrean, babesteko igual gu bezalako elkarteetan, Superatxe ere bidatzelan polita egiten aizeaten, ez? Babes hori bilatzeko. Behar dezunean, edo gaixotasunaren parterik gogorrenean zaudenean, ulertzen zaitut bat aitzea ere ja asko da, ozur bezala pasadun jendea entzutea asko da, ez da? Eta mina ez dizute kenduko ziur, baina bueno, bidean behintzat azaltzen dian harri horiek pixkat kentzen launtzen badego bidean leuntzen, bera hortako gaude, ez da? Eskerrik asko, bikote berehala izango gara berriz zurekin, jarraitu hormezez, eta ara, hau ere ezaguna izango zaizu, ez da? Ze proiektu politia bizipozarena, kasu honetan, zuek ere Superatxe elkarte bezala bizipozako parte zarete, zer da bizipoza zuentzat? Jo, bizipoza iritzen zait dala, talde oso polita, non gu elkarte txikia bezala eta gaixotasun arraro multzo horretan bezala, bizipozan da leku bat non denak kabida dakagu. Arraroak, ez arraroak, denak daude elkarte pilo bat, bakoitzak bere beharrekin, bakoitzak bere aldarrekapanekin, eta ikustea dakazula leku bat non denak kabitzen dugun eta denontzako mundu hobeago bat lortzeko lanean ari gehala, iruditzen zait oso gauza zoragarria. Zoragarria kantua, ez da, Lide? Kantu bat ere badaukazu, Superatxe elkarteak parke bat izeneko kantua. Gustatu zaizu kantua? Bai, asko. Eta kantua nork abesten du? Maren. Marenek abesten du, eta hitzak egin dizkio Jon Garmendiak, ez da? Agurtuko ditugu? Bai, esango diogun Mareni etortzeko? Marenek, Liek ongi esan duen bezala, jarri dio ahots eder bat, ahots gozo bat, benetan kantu zoragarri bat egiteko, hementxe da gurekin. Biba Maren! Hapa Maren, arratsaldeon ongi etorri. Maren, zuk ezagutzen zenuen Superatxe elkartea? Ez, ezagutzen eban bizipoza eta adizka bageneukan etxien, baina Superatxe ez eta hori izan da esperientzia honengandik ateradoan gozait politzenen ikuste. Eta zer izan da zuretzat abesti hau grabatu alizatea, abestu alizatea, nola sentitu zara prozesuan? Ni banekien sorte handizen eukala, bertan lanien egotea itxik, ez da, baina bertan momentuen abestixe grabatzea joan ginenien hor kontrolatu nintzen, ez da zelako garrantzitsu esan egiten ari ziren lan guztizen, eta haiek ezagutu nebazan beba, ez da, eta momentu horretan... Egun horretan ezagutu zenuten elkar, ez da? Eta momentu horretan ikustezu, hurbiletik zelako garrantzitsu edan horrelako lan politxek egitie. Alidezuk Maren ikusi zenuenean, aurrez aurre, nola sentitu zinen? Pues urduri... Urduri zeunden? Bai, ez nekiz esan, niri Marenen abestiak asko gustatzen zaizkit, eta utzi ziaten bizipozakoak niri aukeratzen zen kantari, eta bera aukeratu nun, eta orduan ez nekin zer esan, eta urduri. Ze ondo ez da, Maren? Ze poza zuretzat? Hore bat, horrela aukeratuta izena, jolin niretzat ilusin handizea. Parke bat, kantua abestu duzu, hitzak Jon Garmendiarenak dira. Ongi barrenatu dituzu hitzak? Ze hori ere izango da, ezta? Hitzak irakurri bai, baina gero zuk eman berdi duzu zure kolorea, ezta? Bai, berak bidalizten ganera mezu bat azaltzen, ezta? Eta horrela errezago bai, ezta? Ulertzezu, ezta parke bat segure da esan, baina bere hitzetan azalpena irakurtzi laguntzetsu lekuan jarten gero abesteko. Agurtuko du letragilea, Jon Garmendiak egin ditu hitzak. Jon Garmendia, arratsaldeon! Arratsaldeon, bai. Haupa, Jon, zuk ezagutzen zenuen Superatxe elkartea? Bai, ezagutzen nuen, badu urtia gainea. Esan behar dut, Almu eta Joseba bikoteak, familikoak, maitiak ditut,
Joseba umetatik ezagutzen dut, eta bueno, banekien ere lideren kasua, eta beti lagunek eta esan da, Josebarekin hitz egin da, eta bueno, nahiko unkitu ninduen gaitzak denak. Eta bueno, beti, nik esan da nien beti nengola prest edo zer gauzan laguntzeko, eta bueno, badakit, elkarte txikia da, Almuk esan du bezala, baina benetan elkarte handia egiten duten lana eta ekartzen dute gainera hori gaitza bati irri bat jarrita parean, ez? Hori baina handiagorik ez da. Jon, zergatik parke bat? Bueno, parke bat, bira, Joseba gaipatu zian bere garaian, ni umetan ibiltzen nintzen toki batean hor kafetegi bat, eta Almu artista da, artista handia ere, margoekin da gauzekin, eta aritu zirela margotzen. Eta parke txiki bat zen gure garaian, etzen ezer, etzen parke. Eta, parke horrek niretzat sintonizatzen du, parke bat beti da txikitan jolastu garen toki bat, hau umek denek ezagutzen dugu, nazioartean, munduan, bakoitza bere hizkuntza, baina parke bat esan da deno dakigu zer den, gaitza bat den bezala, edo gauza hon bat ez, edo ama, aita, hitz unibertsalak badaude, eta parke bat, helduak joaten gara, irakurtzen dugu, bada jendea, pasiatzera joaten dena, gaixo dagona siesta pixka bat eginda arnasa hartzera, liburu bat irakurtzera, parke bat da babestoki bat, ez, babesleku bat. Nik uste dut gaitza bat duen pertsonak behar dula etengabe babestuko duen zerbait, ez? Izango da ama, izango da aita, izango da aizpa, izango da anaia, izango dira lagunak, izango dira elkarteak, eta parkea horixe. Hori nahi nuen pixka bat metafora bat erabili guzti hori biltzeko, ez? Eta denok ulertzeko ere. Eta Marenek kantatzean, banekien asmatuko zuela, ziur nintzen. Bai, Jon, irrikitan gaude, Maren, irrikitan gaude bideoklipa ikusteko. Ikusiko dugu denon artean, oraintxe bi batzueken zuzenean, Marenen ahotsean, Jon Garmendiaren hitzak, Xabi Zabalaren musika, parke bat. Maren, ze goxo eta ze ezti abesten duzun kantua. Lehenbiziko aldiz abestia bukatuta zegoenean, entzun zenuenean? Ondala, aste batzuk izan zen, ze grabatu eta gero, hor geratzen da? Bai, hor geratzen da, eta beste egunean aurkezpena izan zala, dizkan aurkezpena bertan ikusi neban, urduli, klaro, inbeste jente ganera hor ikusten, ez da, baina oso politxe izan zen. Gustora geratu zinen, sentitu zenuen abestian Jonek transmititu nahi zuen guzti hori? Nik uste baietz, eta gero irudizek zelan lotzen dien, ez da gaizegaz bai, eta hori parke bat eta postasun hori, ez da, bai, lasaitasun bat emoten daben kanta da, nik uste. Egun ederra pasatzen duten, ez da? Bai. Margotzen, artista asko egintzen duten bat, hor? Bai, artista asko izan dituen laguntzaile. Hor ikusi zaitu guzu ere? Bai, prozeso oso polita izan da, jakitea Marenek abestuko zula. Jonen hitza, zoragarriak eta gaina, beak esaten duna azkenean binkulu badakagu, ez? Eta jakitea beak idatziko zula eta nahi kriston posa eman zian. Eta gero biltzea, beste laguntzaile margotzeko pareta eta gero emaitza zoragarria izan da. Eta orain Maren abestiak esaten den bezala egin dezala bere bidea, ez da? Hori da, eta hori da ideia, ez da horrelako mezu potolo bat,
abestien bitartez partekatutie, ez da, modu politxenean zabaltzia. Kutsiko dugu beste bideo bat, Lide, zu agertzen zara bideo horretan Jonekin, letragilearekin, parke bat zer den, eta superratxe zer den, eta Jon Garmendia eta Lide, elkarrekin. Parke bat babeslekua da. Goxotasuna transmititzen duen tokia. Superbotereak bezala, denok dakigu zer diren. Niretzat alaitasunez zoriontasunari eutsita, bizitzeko prest itxaropenez dauden pertsonek dituzte superbotereak. Kontrako edozein gauzari aurre egiteko prest beti. Horixe da superratxe, irri eta bizi. Lide, zuk ere superbotere asko dituzu, ezta? Kontra datozen guzti horiei aurre egiteko prest zaude. Bai. Gustora sentitzen zara. Bai. Abestiarekin, Bai. orain lagunei ere, abesti bat erakusteko eta ikasteko, ezta? Partekatzeko. Bai, gaur atera da bidea eta ja bidali diet gehienei ikusteko emaitza. Nire lagun batzuk parte hartu dute eta behaiei bidali diet ikusteko nola gelditu den gure emaitza eta gustatu zaie pila bai. Eta Maren, zer da zuretzat ahotsa jartzea horrelako proiektu bati? Sortean dize, nik uste azkenien hori, ez da, mesua zabaltzeko modurik politxena zala pentsetan eban, eta aukera izan da, eta haiek ezagutzi, ez da ikusti, ezelako pertsona indartsuek dizen, ez da, sorte dune sentidutenaz. Jon, zuk letra asko egin dituzu, letragile handia zara, Xabi Solanorentzat, Esnebeltzarentzat egin dituzu asko eta asko. Hau ze izan da, ibilbide honetan, ale berezi bat? Bai, duda gabe, ez, ale berezia. Gainera, Maren, orduan uste 16 urte zituen, Xabi Solanorekin, esan genuen, nik entzun den eska bat hortik, eta biziki politia da, nola kantatzen duen, da, euri artean abestian, da bera kantatuzun, kolaboratuzun gurekin, poza handia eman zidan, eta, bueno, esan nuen, eta orain, dabil bidean, da nola dabilen, da, poza handia ere, eta berarekin, nire hitzak, esaten, badakit asmatuko dula nola kantatu berak, eta badakit, eta hor pozik nintzen, eta, netzat oso berezia izan da, noski, azkenean gure aletxoa jartzea, zer superheroiak hori dira, ez, aurrak egokitu zaienak olako gaitza bat, eta aurre egin, eta hala ere irrifarre bat ateratzen dutenak egunerokoan, ez, eta beren gurasoak, eta beren ingurua, hor da, hori baino superheroi handiagorik ez da, ez, eta gaitza bat biziduna gaur egun da, orduan, ze importantea den bizipoza bezalako elkartek egiten dutena, ez, zoragarria da, eta jende hori, da, Poloster idazleak esantzun bezala mundua utzi behar genuke hartu duguna baino pixka bat hobe, eta justuki hoxe da. Bizipozak egiten duena, superratxek, eta, guk hortan parte hartuta, zorion bat gehiago guretzat. Parkea hor topatu dugu. Eta beste parke baten bila astea zura goaz orain, Nerea eta Iger, gustatu zaizua bestia? Bai, asko. Goxoa, zehazka kanta bat ematen du, ezta? Bai, gala da, Marenek esaten zunean zalantza zeukala ea lortu otezun transmititzea, ezta? Ez dakit beak sentitu duen hori, baina entzuleari behintzat iristen zaio, babes, sensazio hori, goxotasun hori, ze egokia. Eta zuek ere sentitzen duzue superbotereak badituzuela neurri batean aurrera egiteko, Eiger? Bai, neurri baten bai, baina, oain indarra eman bartzaie, oain pasatzen nahi dian beste aurrai, ez da, orduan, boterek beraiei pasa bartzaizki, oain indarra beraiei pasa bartzaie. Bai, beste ark esaten zuen bezala, igual bizitzan ez da ze gertatzen zaizun, baizik eta gertatzen zaizun horren aurrean hartzen dan jarrera, ez da. Eta hauena beti da irrifar batekin, eta horrek beak ematen digu guri ere indarra. Bai, irrifar batekin eta indarrez eskerrik asko agurtuko zaituztegu, Nerea eta Eiger besarka da handi bat nahi duzun arte. Jon Garmendia, ondo segi, eutxi goiari. Muixu. Muixu handi bat bai, eta zuei ere eskerrik asko, etortzeagatik, eta proiektu zoragarri honen berri emateagatik, eta superratxek jarraitu bezala, jarraitu bezala egan, eta bere superbotereak lau izetara zabalduz. Maren eskertzen dizugu etorri izana, alegin hori egitea, edarra izan da zure kantua entzutea eta gozatzea. Jon Garmendia eta denoi eskerrik asko, eskerrak guztiontzat.